3, Estefanía 4, 5, Paulane 6. Xiker. Ay, claro, no. Claro. Bota. De puta madre. 60, 120. Bi kamiseta eta zakarrizki bazpare? Bai, leheno, 131, bale. Gero guatu tornillo eta patzia. Ah, bale. Bale. Estefania. Txoin, txoin. Ba. Txoin, Abel. Hoxe lutzatzen ikuek. Hola, Xiker Larrea, mesedez, hortze duzue. Astigarretako easen dama, bigarren hariko dena, Aroa Sánchez, Orillotikan. Hirugarren hariko dena, Xavier Aramuru, Gusta. Iria Zabaldarra da, naiz eta azkenek urtetan, urresti daude hortan izin. Ondoren hariko dena, Iturekoa naparra duzue, Estefania Etxebeste. Ondoren, hortxe dugu ondo ezagutzen, ari garen Idia Zabaldarra, Gari Garmendia. Eta gaurko harinena esaneko dugu, Orillokoa baitare, Udane Ostolaza. Hortxek izango dira hor hariko denak, eta Iradi eta Sarasola izango dira aipaile, baita ere mesedez, zozen okerra balima, zuen kulpa izango dira. Hortxek izango dira protagonista guztiak, eta ondoren... Toini esker harri jasotze, mundu hau puri-puri nahi. Hori da, eta venga, txaloa te gongo dugu animotzeko.
Beste saiakerarekin. Ziken Larrea. Larrokidoko bota du. Kutxera beroketarekin. Ixi-bixi. Gaur hemen nahian. Ahora, ánimo. Hori, oso ondo da. Gracias. Eusterakoan, txegoiek egabaranean, Aroa Sánchez. Aspetta con l'uccidio. Ora ti rimetto il rigore, Oso ondo, hori eta engantzal bat egongo dugu. Pelota izan ezik. Nire beroketa lan tarte honetan.
Vamos a ver. Xabier Aramuru Beretzi arroa bota ditu bai Bizkarrera. Behar guztua, hori dena. Bueno, bakarrak egin, saiak egin baina alderen guztiak egin ondoren zer bideo eskatua. Lan bat. Baina hori gutxi. Estefania lanean. Hori bidelean. Aita bigarren ere. Harri zara, goitik bat atzeo zota, oso goitia. Eta bago! Bost! Ego eta giti egin du. Ego gara. Sei! Vamos, Stefania! Pasatzea, zazpi pasoa. Amara txagoen nahiko itxu. Zortzi de jaso dugu. Hau Estefania. Venga, txaloak eman dugu, animatu dugu. Bederatzi bai.
Azen nolako lana eskini egun ituden gara. Hori oso maus. Eta bian hasi zen, arrakasotze modua. Jaso zuen, 208 kiloko ere harri zarra benetan, zilindro zarra. Neretzako ez, horreztik hau itzen ez. Eta pixoik egin arebera gue izango da jasotakoa. Garik pixoik eginekoa, harri zarrak jasonetan. Garik Armendia, lana. Ez du baleko izan. Pentsau, atzian gizon geti gardea bildura zaren seinalia. Iola, egun gutxian zer sensazio ezberdinak. Eta nik ez dut aldazkaten modu eri, lehendabiziko emakume izango litzake bere doble pisua jasoko luke. Aber, lortzen dugun, hola, miratu ezagut, ulame.
hausi izan dela, eskerrak ematea, anola ez, harrikasotzari bat egiten duen esfortzuokatikan. Eta oroigarri batzuk eskainiko ditugu horremen, lanean hain diren nahi. Eta mesedez, eskatuko nik hemen lanean haitu da guztiei, plazan etortzea. Horko hemengo saioa gatikan. Eta saritxo bat emanez, agurra eskainiko ditu. A ber ba, Xiker, etorri mesedez. Erreukilo harria jasoa. Ahora se dice, matrícula de honor. Alba Sánchez. Saiatzea bakarrikan ere, harrikasortze mundu honetan, eskertu egiten dugu da. Bueno, gaurko antxa veteranoa ez dakit. Xabier Aramburu Gusta. Erren dobeita mazazki kilo eta erdi, aso dutu honek ere. Bueno, hortxe da. Idia Zaldarra urrestile bizidena, eta horretik ere borrokan. Gaur hemen, sorpresa eman diluna, nahi behintzat, Estefania, etorre da dile hemen, etxabeste, azera dago zaldua gaur. Eundiloko zilindro zanari, hamar kasualdi, Itureko harrikasotzaileak, badu bai. Etorkizuna. Gani Ganmendia, etorri dadila, etorri jansore bai berreun da, amaboskio horretakular, zarra. Idia Zaldarra, bai. Susto harrak ematetu baino. Segitze jo bintzat, eta bai lana bikainak egine. Eta azkenik gaurko beste protagonista eta marka geratuko den handia baita ere, Udane Ostolaza, doble pisua, 2 kilo eta 8 euro jasota, zenepa, bere atiak, maixuak emango dio. Errekordaren saritxua, eta nola ez bere hiri ere bai, eskerrik asko, mundu honetan saiatzatik gauzera erretiro mundua, gaur harrikasortzea genuen, eta segizela mundu honek aurrera. Ondo izan, beste bat arte, aketu zen moduan txintxuri.